Kaixo, Josea naiz, Jose Morbieta, Zarauztarra, eta ipuin hau aurkezten nator. Ipuin honetan kontatzen da Matxini izeneko mutiko baten historia edo marrabaskeri txiki bat. Matxini hortza erori zaio, eta hemen kaleko umeak, umeen arteko ohitura da xagutxoari hortza jartzea. Baina Aiton Amonei bisita egiten dien egun batean, Aiton Amonak esaten dira, kaleko ohitura horiek alde batera utzi behar diala, eta lehengoak berreskuratu behar ditugula, eta hortza hori ea zeratik ez duen sutara botatzen. Baina Matxinek ez, Matxinek buruan sartu dauka, hortza xagutxoari jarriko diola, eta xagutxoak opariak jarriko diola. Orduan hor dabil, Matxinek. Amonak esaten dio, betu, sutara botatzen zuen nik ere opari bat ingo dizuet. Eta orduan Matxinera izotera. Xagutxoak opari bat, Amonak bestea zer egin nori eman hortza. Amonari sutara botatzeko edo xagutxoari. Eta azkenean, normala da bezala, trampa txiki bat eginez, bi hortzak bereskuratzen egin. Orduan, botako du, utziko dio bere hortza xagutxoari, eta beste bat lortu behar du sutara botatzeko. Horrazten da ipuina, eta bukaera, nahiko fantastikoa da, eta azkenean, ondo bukatzen.